Beno, bideo honetan jarraituko dugu monomioen arteko eragiketekin. Orain ikusiko dugu monomioen arteko biderketak, adibideen bitartez. Eta lehenengo eta behin goratu behar dugu monomioen arteko biderketak egin ahal izateko monomioak ez dira zertan antzekoak izan behar. Edozein monomioak biderkatu ditzakegu haien artean. Lehenengo adibidean izango dugu bost isa bider bi isa. Lehenengo izkiak biderkatu behar dira izkiekin eta zenbakiak zenbakiekin. Orduan, lehenengo ordenatuko ditugu. Eta orduan, gelditzen da bost bider bi, bider isa eta bider isa. Orduan, bost bider bi, 10. Isa bider isa, isa berbi. Erantzuna 10 isa berbi. Bigarren adibidea, -3 isa berbi y-koa bider isa. Lehen bezala, lehenengo metodoa izango da koefizienteak ordenatzea eta letrazko zatiak ere ordenatzea. Orduan, gelditzen zaigu -3 bider isa berbi, bider isa eta bider y-koa. Orduan, erantzuna izango da -3 isa berbi bider isa, isa beriru eta y-koa. Hirugarren adibide bat egingo dugu. 6a bider hiru erdia bider a b berbi. Hemen biderketa egin ahal izateko lehenengo koefiziente hau jarriko dugu zatiki moduan. Orduan 6 jarriko dugu 6 zati bat. A bider hiru zati bi, a b berbi. Orain, zuzenean egingo dugu biderketa. Koefizientea bider koefizientea, letrazko zatia bider letrazko zatia. Hau da, 6 bider hiru, 18. Bat bider bi, bi. A bider a berbi. Eta b berbi, b berbi. Bukatzeko 18 erdia, sinpliketu behar dugu 18 zati bi, bederatzi. A berbi, b berbi. Orain ikusiko dugu monomioen arteko zatiketak. Lehen bezala adibideekin. Lehenengo adibidea izango da bi a berbi b zati hiru a berbi b. Lehenengo pasua egingo duguna izango da zatiketa hau jartzea zatiki moduan. Hau da, zatikian zenbakitzailean bi a berbi b eta izendatzailean hiru a berbi b. Orain, deskonposatuko ditugu bai zenbakiak, bai letrazkoak, berreketak batekoak ez baldin badira. Adibidez, bi a berbi, bi a eta b. Hiru a berbi, hiru a b. Orain, goian eta bean zenbakitzailean eta izendatzailean dauden gauza berdinak desagertzen dira. Orduan, a honekin joaten da, a hau honekin joaten da, eta b ere honekin joaten da. Eta gelditzen da, bi eren. Beste adibide bat egingo dugu. Kasu honetan, 15 isa berlau, zati hiru isa beriru. Lehen bezala, lehenengo zatiki moduan idatziko dugu. 15 isa berlau, zati hiru isa beriru. Hurrengo pausua izango da deskonposatzea. 15 ordez, 5 bider hiru, isa berlau, isa, bider isa, bider isa, bider isa. Hiru, hiru da, eta isa beriru, isa, bider isa, bider isa. Orain, simplikatzen dugu, hiru, hiruarekin joaten da, isa, isarekin, isa, isarekin, isa, isarekin. Eta gelditzen zaigu, 5 isa, eta behan dena desagertzen denez, bat. Hau da, lau isak, hiru joan dira, eta bat gelditzen. Eta erantzuna ja, 5 isa zati bat, 5 isa. Eta azkenengo adibidean, bi a berbe zati 6 b berbi, zatiki moduan idazten dugu, bi a b zati 6 b berbi, eta hurrengo pasua izango da, deskonposatzea 6a eta b berbi. Eta gelditzen zaigu, zenbakitzailean bi a b, eta izendatzailean bi bider hiru, b, b. Eta orain, zenbakitzailean eta izendatzailean berdina dena ezabatzen dugu, bia biarekin, eta b berekin. Gelditzen zaigu goian a eta bean hiru eta b bat. Erantzuna a zati hiru b. Agur.